Bueno, ba, jarraitzen dugu gure plangintzakin, ezin dugu astu urte hasieran LABek egin zuen apostua mobilizazioak eta manifestazioak eta kale mosketa eta ere deitu genuen main negoziazioa, negoziazio erreal bat edukitzeko eta hor jarraitzen dugu, guk ikusten degula hau ezin dala utxi, osea bukatu behar da sinadura batekin eta horretan gaude. Pentsatzen dugu ja urte asko daramagu egoera honetan eta hemendik aurrea ba saiatu behar geha eta jarraitu behar dugu mobilizatzen. Langileak ja naskatua daude bere egoeretan daudelako eta bueno, gu jarraituko dugu mobilizazioa sinatu arte. Espero dugu urrengo urterako ja sinatua egotea.